alde batetik, bilurrak alde batera jareteko zaila dela, eta nik ustotela danok egon garela posizio hortan, nun zalantzak dakun, inseguridadiak, ez dakula zarerik, kriston aukeria da, jente barrixa ezauketako aliantzak sortzeko, mai gainean jarteko, mai gaineraketako dakun gai horrek, eta hori bai, eta usteot deialdi bat inbidala, etorteko egoten dakixen jente hori, eta gure marko hortan kokaketan dan jente hori, baina oso espazio politia izango da, kriston asteburua izango da, eta horregatik, zalantzan aurrean etorri eta eskuak, hankak, dana zabalik jasoku, antxe hon gara zuen zain.